Zenbat ikasten den bidean beti Ilaski. Esaterako, miluzari esker, nik, askoren artean ikasi dut, gutxien espero duzu momentuan, jendea txalo gazten dela. Abai! Eta gutxien espero duzu momentuan egiten dutela. Hernaniko institutua! Izan nire txotxongiloak zarrera utarako. Ondo! Miluzarekin ikasi dunik, pertsa baten alkondara bat, bada, zu bilantzita. Zenbat irabazten duen. Esate baterako. Esate baterako. Zaila polita dator gaur, polita dator. Oierretaritz, ez alda ala. Oso polita. Bueno, zuentzat ja, asko direlako, pilatutakoak. 6. saioa gaur, 4.556 euro ere irabazi ditugu. Baina kontuz, lan guztiak ondo erraz egiten ari ginen momentuan, iritsi direlako arerio gogorragoak ere. Aurrekoan sokatiran kale, gaur, Oier, ze plan? Saiatuko gara, baina beldurtuta gaude. Bueno, beldurrak ez ezala irabaz, Zorte homikot eta animo. Bueno, beldurtut eta posik, hainu atarantza denak hauselako posik, etorri zariolako. Bai, Oier eta aritza sitxe eta geu gazte jarraituta. 2. saioa, 189 euro, neskak? Ze intentzio? Jarraitzeko. Jarraitu apurtxuet eta jolastu apurtxuet, ezta? Ia gazte hauekin zela. Erto, neskak, ongietorri. Gazteak aipatu dituelako Ainhoak eta ala dira, Josu eta Unax Alegitik, kaixo, gabon mikote? Gabon. 21 urte batak, 19 besteak, eta antza, kuadrillako lagunak izateaz gain, komunean duten puntu bakarra da, parranda zaletasuna. Hortik aurrera, desberdinak. Josu, maite ditu besteak beste, erlezaintza eta pinpona. Bai, ibiltzen ez, bai. Haze du pasio. Bai. Erleekin palakata etara aritzen, ez da? Ez. Bagoitza bere... Bai, ez ederra, ibiltzen za erlauntzetan eta? Bai, erle batzu dazke eta ez diateatzen ibiltzen ez, bai. Ze ederra, Josu. Wow. Udile altua, gainera, pinponen aritzeko ere, makurtu egin behar da, mairako. Eta bestetik daukagu Unax, Unaxi gustatzen zaio astronomia. Bai. Eta DJ-a ere bada. Bai, bueno. DJ, izena? DJ NASA. DJ NASA? Bai. Zuekin, DJ NASA! Ongietorri mutilek, Me interesaria, Zer nivel, Miluzen. Aztera guaz! Bale, Euskadi Literatur Sariekin egingo dugu, Jolas, gure lehenengo azepareak saioan. Irakur zaletasuna, badaukazue? Oierrarit? Zaletasuna, bai. Zaletasuna bai, kasu honetan. Bestelako ariketa bat egin beharko da, baina nordu maira? Ni. Hartu leku aritz, mesedez? Euskadi Literatur Sariak jasotakoak izango dira, batzuk uko egin dugu bai, ze kategoriatan eskuratu duten saria, hori da, osatu beharreko ariketa, guazen zartean, denpora. Patxi Zubizarreta. Haur eta gazte literatura. Osondo. Arantxa Urreta Bizkaia. Euskarazko literatura. Jokin Michelena. Ilustrazioa. Irati Elorrieta. Euskarazko literatura. Osondo, Ier. Isabel Etxeberria. Itzulpena. Mikel Peruarena. Sariari uko. Haupo, Ier. Arantxa Urreta Bizkaia. Saiakera. Bale. Paregintza alorrean Euskadi saria jasotzeko moduko ariketa izan da hau, Oso dotore, Oier? Eta aritz biak noski Irati Elorrieta euskarazko literaturan ondo kokatu dugu, neguko argiak lanarekin, 2019an saritu zutelako, Patxi Zubizarreta haur eta gazte literaturan. Nagusi, jauna jabe, 4 sari irabazi dituelako, sari gehien irabazi dituelako idazlea. Zalantzari gabe, Jokin Michelena ilustrazioan, marrazkilari Oiartzuarra, Isabel Etxeberria zen itzulpen gintzan ondo kokatu duzuena, Arantxa Urreta Bizkaia saiakeran, alardeari tiraka bidean ikasia izenekoarekin jaso zuelako saria, eta Mikel Peruarena, bera, 2015an, Zuzelaiak lanarekin saritua bai, baina sariari uko eginda. Zuek puntuei ukorik ez egin, 60 denera, osondo! Ezagutzen duko lehen zeroren bat, bestak beste, Uxue Paolazaren azken Euskadi Literatur Sarietan euskarazkoa irabazi duena, zoragarria da, NASako bihurgunea eta ipuinak eta mundiala irakurri albazuie. Erto, pareak osatzeko unea. Hain arantzan ordue? Hartureko hainoa mesedez. Neologismoekin egingo dugu Jolas, Arantza. Bestak beste, Sabino Aranagoirik sortu zituen berba batzuk,
Larogeiko hamarkadan da oso modan egon ziren, gogoratuko zu Arantza. Bai, guk erabiltzen genituen ikastolan esate baterako borragomie, esateko? Atxingia, guk, trenari bultzia, eta onelako berbak, horiek dira, bildu ditugunak. Zorte hon, guazten denpera. Urrutizkina, Telefonua. Ondo. isparringia, Egunkaria. Kain. berebila, Autoa. Ondo. txindia, Dirua. Bai. idaztia, Liburua. zutunpa, Kainoia. Aupa! Dotore, Hain badakaunok esautu gendu zen. Bai, ez da, nahori da zuk ere. Ezagutu genituen, baina kariño asko dakotzate behitu. Kontrako asko dituzte, baina... Laro egarren amarkadan izetik hortzera erabiltzen zen Bai, dituztela, ez da? kume ginen eta orduan Ni negoen pixka bat jokoz kanpo, ariketa honetan. Josu eta DJ, izena zuzait? DJ Naza. DJ Inaza bezalaxe. Oso ondo, zutumpa! Kainoia, sua botatzen duelako, ez da? Eta tumpa egin, bueno, euskalo, teoriak. Bere bidea, autoa, oso ezaguna hau. Idaztia, liburua, izparringia, egunkaria, urrutizkina, eta hau ere entzutetxuaren artean dago zalantzarik gabe, telefonoa, eta txindia, txin-txin, diruaren hotxa, diruak ateratzen duelako. Txin-txin, 60 puntu! Ederto! Ondo! Maiztasunekin egingo dugu jolas orain, esate baterako, antxontzileria, zenbatetik zenbatera maite bintzen zara? Ni behin. Behin bizitzan? Ez. Orain behin. Orain behin. Urdurik jartzen ari naiz. Amarkadatik amarkadara, bi amarkadero, egunero. Amarkadan behin, momentuz. Hala izan da. Zu, Jaski? Kantak dirauen artean. Kantak dirauen artean. Kantak dirauen artean. Ze polita. Josu naz? Dinot, Josu zeuri ez galdetzeko, esate baterako zenbatero maite mitzen zaran. Dinot, ondino eskarain lagunek. Erleak zenbatero zaintzen dituzu. Ikastero guten ez bintzat. Bitu, Astero joaten ikustezu? zara. Ondo. Maiztasunekin egingo dugu, jolas, gauza batzuk, ia zenbatero egiten ditugun, nordo maira? Ni jugunez. Josu hartu leku mesedez. Josu. Bortxe, gertakari batzuk, maiztasun berarekin, errepikatzen dira, unas? Bados. Ulartuko duzu ikusita, guazten denpora. Egunero, Azkaria. Ondo. Ondo? Astero, Igandea. Oso ondo? Iruilero, hipoteka. Ez? Urtero, errenta itorpena. Bai? Oh. Segilero, ekinokzioa. Bai? Oso ondo? Iruilero, urtaroa. Bai? Hilero, hipoteka. Aupa! Ondo! Oso ondo! Bai, eta gazetasuna hemen ere nabari. Nasek oraindik ordaintzeko hipotekarik eta... Suertez ez. Bueno, jakin, azten zarenean, hilero ordaindu barri izaten dela. Bai. Errenta itorpena urtean, behin hori ondo erantzun duzu, ezakit DJ izateak desgrabatzen ote duen edo? Bueno, ez dakit, guendik edo naiz, hasi ni errenta itorpenak indez. Nik bada urrengoan esango dut, telebista aurkezlea eta DJ-a naiz. Igual egin dute deskonturen bat, edo euskalo. Egunero, alduen hauentzat bazkaldu egiten du, astero igandea izaten da, eta falta zaiguna, segilero, ekinozioa, iruilero urtaroak, zoragarri, 60 puntu bikote! Azten zara errenta itorpenagaz da galdu. Galdu. Eta asko gertatzen da hori, Dinot. Aldiro, urtero da berriz astea. Beran Renta jati itorpena edakonetik, bitu Bai. denetan. Oi erraitz, bizilik orain. Hori da. Eta ez dakit estrategia mantentzen dugun oraindik ere, oierrek. Bai, mairako bide hartuko du. Mundial, guazen ba, aritz bestaldean ere erne. Hasera, fina egin duzuelako bikote guztiek ere jarrai dezugun horretan, eta ja, lau kontzeptuak asmaratzen ditugun. Oier prest, denbora. Irukia, barkoa, bela, Ez, aritz. oinarria, Oier non edo, lagundu zaupe. aldea, Ja, berriz hasita. Hori ondo dago. Zer da hori, aritz? lurra, konoa. Konoa, oso ondo.
Kaja. Kutxa. Janaria. Behi janaria. Zer da hori? Esnea. Esnea, oso ondo. Zezena. Adarkada. Adarkatu. Odola. Ez. Zezena. Lo. Ondo? Albaitaria. Bale, Bikain! Oso ondo. bale. Oso ondo. Oier, berri. Oso ondo. Zola garri, Bai, aritzeko ikusi duelako behientzako janaria. Erosketan ezin da falta sekula, ezta? Behi jaten emateko. Esnea zelako. Ondo, ondo. Eta denbora falta, baina. Kono, errepide batek laguntzen duelako testu inguruan jartzie gauzak laguntzen dute. Bale, 60 puntu 3 asmatuta oso ondo. Mendaro harrak. Elkarri begiratu horrela, inoa, amore manda bezala pixka bat? Ez, revés. Kontrakoa. Gauaki. Suspertuta, guazen hartu lekua. Eta ondo abiatutako bideari, berdin eusten diogun. Momentuz, lortu genitzaken puntu guztiak lortu dituguta. Lau kontzeptu, guazen denbora. Imintzio kasita. Tragua, cerveza. Bai, Hala gardoa, bikain. Tamborra, perkusioa. Pero? Nola daka izena... Perkosat. ondo Ainoa. Marrazen zer moduz. Ogisa, Pero? kutsilua, Ez? ogisa apurtu tostadak, Ez? mantequilla, mermelada, lekua, Zer berezia behar dugu? zapatak, zapata lokarrixak, altzerdixak. Bai. Galtzerdiak, oso ondo. Ea, Bai, nola da hori? bota arantza. Ai, ama. Eta bestea? A ber, ogisa. Zer zehatza? Bai. Ogisa, kutsilua, ogisa mosteko kutsilua, ganibeta, Hartu leku Ainoa. apurra. Apurra. Ez, hori mamine. Ogi mamine Ai, esan, bai, gaizkinde, paporrak egiten egon gara. Bai, ogi mamine esan, eta Ja. timbalak. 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 Ainoak, Mamina sartu. bai, mamia baino azala nahiago duzu antza. Bai. Bai, eta? Bat irakurria arren beste amarrazu duzulako. Ez. Nahiago duena da zerbeza. Nik eran zerbeza, bai, ondo. Bi, 40 neskak! Ondo! Eta antxe, ping-pong jokalari bat, eta DJ bat, baina galdera, nor ote da imintziotan trebeena? No, trebea ez dakit lotxa gutxina dukena, ni... Ah, bueno, Ega, Josu, segurra, mozen ba, txalo, jo, txalo. Publikoak gogoa sentitu duelako. Fan kluba, Bai, ea bukatutakoan ere txalo jotzeko moduan A garen. ber, a ber. Antxela kontzeptuak, apa Josu, denbora. Sakatu? Tula, Aukeratu. Bale. Ondo? tula. Bai? Zula, bikain. Beste bat. Gidatu, txokea, airbaga. Oso ondo. Zoragarri, DJ Naza. Arkatza, gurutzea, ezpata. Oso ondo. Eskalibur gitxienez. Borobila, izarra... Le ondo. Oso Erketa, ondo. planeta, ilargia... Zer da hori? Tomatea. Tomatea, bikain! Bueno. Kao, faltazta digulako, DJ Inaza izen artistikoa dugu. Josu, ping-pong jokalari modura baduzu izen artistikorik? Ez baizea. Josu Pong, Josu Ping, Ei, mutilak zer akustaldi, Laura, klaro gehi puntu. mundia. Erto, hitz eskutua. Markagailuago beteta, Bai. Erto, puntuak pilatzeko meni. Ialdiek, lortze ditugu, badu Ando, oier. Ez erresan gabe, bai. Hartu lekua. Oier, aritz, konexion, guazten denpora. Paso. Tabakoa,
R. Txarra, Birika. alkitran, Eritasuna. morfina, Pasa. paso. Lo, Hogeian. Bai, Bikain. jolasteko, Pilota. umeek, Makilla. tokia, Jolastokia. beste bat, Patioa. bestea, Plaza. paso. Bertsoa, Bertxolaritza. poetak, Bai, adiktiboa den hori, tabakoan, nikotina, delako, nikotina behar genuen, sustantzia, morfina aipatu dugu ea, ina hortatik beste bat zetorren. Eta gero ludoteka, ume jolasteko, bereziki uda partean eta eza, gainontzekoak oporretan direnean, ludotekan ibilia zara aritz, Nik ustez ez. ja, hori falta ditza egun. Bueno, oean lo egiten duta, hori sartu zaigu, 20 puntu! Do! Aino Arantza, ia puntutxo batzu lortze ditugun, badu Ainoa. Maira, eta bizun arteko sinkroni hori ikusi nahi dugu. Goazten, denpara. Hitz egiteko, Mikrofonoa. Bikain. Bai. abokatua, Jueza. bestea, Legea gizona. euskeraz, paso. Mendaron, Txokolatea. gaixoak, Hospitala. Oso ondo. jateko, Fruta. egunero, Baskaria. erosi, Ogia. Bai! Eta pena, lau ere lortu benitzakelako arantzak ero esan du. Epailea esan dugu. Epailea, jueza esan dugu, baina hitz zehatza epailea behar genuen. Eta pentsa lehen mamia eta apurrak eta gora eta bera ibili gara. Ogia berriz ere presente, 3rekin, 60 apur! Hora, garri. Josu Unas, ibili zarete? Bueno, ez Venga, berbatxu eta aukeratu eta gitxi. Josuren alde, hau dela pinpona bezala, ariketa hau. Benetan, batek bota besteak erantzun. Bai. Presente izan hori, Nordo Maira, Izango naiz. una, sartu leko mesedez. Bortxe, zuk gako bat emon, eta ia Josuk, asmatzen duen hor gordeta dukagun. Ping-pong. Itza, zein dan. Hau mutilek, denpora. Zu. Erlezaia, Barazkiak. nekazaria, Non. baratza, Bale? Taldea. musika, Bizkaia. paso, Euritan. gatibu, Bale? Hora, garri. Paso. Ahotik. ahotsa, Altu. buia, Euskaraz. oiua, Bale? Hora, garri. Tragoak. edan, Non. taberna, Bale? Umeak. zaindu, Ekarri. paso, Prozesua. txorta, Bai? Bai? Torri, Unas, torri. Ugalketa, ondo? Ugalketa, ondo. Erdo? Ona, ugalketa edo. Alegin txorta, izu, Izen zientifikoagoa behar genuelako nolabait, baina oso polita izan da. Eta, Ero, euritan dantzan. baita ere, pinponean Ondo. trebe biak ere, 80 puntu! Oso ondo. Venga, marka baiuak, 140 puntu ditugu. Donesteben, Mendaro 160. Alegian, 220 puntu, oso ondo. Eta tribuaren berbatoz. Eta komeni bagoitzak berei eustea. Oierraritz, atzetik. Estadiko izaten hau. Oierra, azteko prest? bai, Oazen, denpora. Utzia, zabarra, zestoan. zer? Utzia, zabarra. Fistifasta, Utzia, zabarra, zestoan. Faneloa. Ainoa, Utzia, zabarra, zestoan. largia, Gauztaren bat hautsi, eibarren. trak egin, Bidaia zalea, etxarriaren zen. bota? faneloa, Beldurtu,
Kubildu. Aldi txarra. Esontxaldia. Lasterka. Piztipasta. Eta ez du ginen, baina beste bat, eta beste bat, eta beste bat, bost osatu diren arte, 50 puntu! Urrezko puntua gainera, Bale, Ainhoa Arantza zeuekin hasi, zeuet lekutik abiatuko da bigarren panel hori, ia usten diogun. Ainhoa, zeu, guazen, denpora. Mailatu, koskatu, legazpin. Mazpildu. Ostadarra, basaburuan. Bota? Akiakula. Mailatu, koskatu, legazpin. Mazpildu. Ostadarra, basaburuan. Jainkoan pasa. Alferkeria, aezkoan. Baldinkeria. Aitzakia, Akiakula. ergela. Aguasiltza. Josu? Mailatu, koskatu, legazpin. Mazpildu. Ostadarra, basaburuan. Jainkoan pasa. Alferkeria, aezkoan. Bandilkeria. Aitzakia, Akiakula. ergela. Farfana. Udaltzaina, abadinon. Aguastiltza. Aupa! Venga! Ona? Sartu da, Josu bezetik, Arantzak ere aldabenetik, bai, hau izango da, eta denak laguntzeko daude, 60 puntu bikote! Agua silbetik usita bitzu, segertatzen zaio. Josu, unas, zeuekin hasi? Venga, iausten diogun. Guantzen denpora. Musua, erronkarin. Kinoa. Musua, erronkarin. Ñakakoa. Oier? Musua, erronkarin. Matxoa. Negartia, bastanen. Ahalketia. Musua, erronkarin. Matxoa. Negartia, bastanen. Ñakakoa. Aino? Musua, erronkarin. Matxoa. Negartia, bastanen. Txotxoa. Musua, erronkarin. Matxoa. Negartia, bastanen. Burata. Josu? Musua, erronkarin. Matxoa. Negartia, bastanen. Urata. Musua, erronkarin. Matxoa. Negartia, bastanen. Muskindua. Muskindua! Gure lehiakideak ez baitira negartiak, zuenean hasi eta zuenean buka unasek bat erantzun da 10 puntu. Markagailuak, nola geratu diren? Oierrek eta bitzek 140 puntu. Ainhoak eta Arantzak 210. Josu Naz, 290, oso ondo. Eta 6 saio zoragarriren ostean iritsi da Donezebeko gure aita semen azkena. Oier eta Aritz txalo bero bat azteko da behin. Aztein bidea osatu duzuen. 6 saiotan tartean zakua eraman 4.556 euroak. Oie, ja, zuena dira. Eta esperientzia polita, ez da, Oier? Bai. Penaz, ja... Pena. Oitua tokira, baina bueno, ja... Leku hartuta... Gusto utziko dugu, bai. Bai, Oierraritz esango dugulako guretzape oso berezia da, aita semiek etortzi, Horrek erakusten duelako, bai, ze lagunek zarien, zegoen artien, ze girona daukazuen. Izan dugu be, bai, zegoen familiko beste kide batzuk ezagutzeko aukeri, Zerra guretzape, bai. Argitzeko... Biluzetik etorri izana, eta... Geratu da, argitzeko, iritsi eta bere alazako ere irabazitzen utelako, diruarekin, banatuko dugu familian, edo aita semeak bakarrik. Zerbetiko dut, gero ikasketetako... Aritzen ikasketa behortxe dauz. Ingeniari izan dadin. Beste iruri badaude atzetik. Bai, ez da? Hori da. Badatozela beraiek ere? Oierraritz, zenbi luze, zoragarriak izan zerien, eskerrik asko etortziarren. Babikote, mil esker. Oierretaritzi agurre esan, eta eskerrik asko etortziarren. Eta segi ezagun aurrera, eta probekin jarraitu horretik, mundu zabalera ingo dugu bidaia. Emagun ilaski, Sydneyn ondo esan da, zabiltzala. Nahiko nuke? Komun batera sartu, eta komuneko batean antxe irakurri duzu. JK, imaginatu. Aizondo. Alako euskal erreferentzia, Bai. nondi dator. Bai. Bueno, alako fenomenoen aurrekaria edo, Kanariar uhartetan gertatu da, terror izeneko herrian, Kanaria handian zehazki, bertan ari zelako Mikel Delika, hango basilika bateko beirateak eta bazar berri zen, eta beirate horietan batean non irakurtzen duen Gora Euskal Herria. Beraan, Kanaria handian terror herrian esan bezala, eta beirate horietako batean irakurri du Gora Euskal Herria zer gertatu ote da hemen. Gero argitu da, 1920an, beiragile donostiar bat aritu zela hango basilikako lan hori guztiak eta beirate hori guztiak atontzen, eta erabakizuela
bere arrastoa ere, bere markatxoa, han uztea. Zoragarria. 1920an, eta orain Mikel Delikak bertan topatu duena. Ba. Nik komune baten topatu dut bai. Bai, ez da? Ez da berdine, baina Beste erregistro batea, baina. hau zoragarria. Bueno, honelakoak ze gustora erakusten ditugun, eta, bueno, zuepe honelako bitxikeriak ikusizkero gogoratu geurekin, Ida, Zerotik hasiko gara, bigarren fasera goaz. Ainhoa Arantzazemus ikusten da bizitza, beteranuen lekotik. Zoragarri. Sendo? Baina ja pixu gehiago dakau, ja. Ja, eredu emon bihar, Josu eta Unasi besteak beste. Josu, ze moduz? Oso ondo, oso gusta. Lehenengo fase zoragarri eginda, Bai. Ustaldia eta gero, ja, sailkatu zerete. Oso ondo. Josu Ping eta DJ Naza. Ibilbidea luzetzen ari direlako, personaien sona ere handitzen ari da, baina zentra gaitezen, Mendaroarrekin orain, biok prest? Punta pilatzen az gaitezen. Bueno, zuentzako izen artistikoak ere petxatuko ditugu, Baina aurrena definizioak. Denbora. Maketa batean, neurri jakin baten eta errealaren arteko proportzioa. Nola adierazten da hori? Neurri erreala, maketakoa... Eskala. Eskala, oso no. Pertsona bakarrarekin ezkondua dagoena edo bikotekide bakarra duena. Monogamo. Monogamoa, bai. Gaueko biztanle begi handia. Probatu? Bai, Mosoloa. Mozoloa, bikain. Eta landare jatorria duen material beltza? Landaretik Arbela dator. ez. Ez, beltza da. Oso beltza. Gabonetan eta... Ikatza. Bizilagunen arteko usadioa. Bai? Bizilagunekin? Auzolana. Auzolana. Eta Zuberoako herri antzerkia? Pastorala. Bikain! Neskak, bata beztienak, jakin Bai, eta? dituzte. Bata blan dalbokuen. Alderantziz. Eta alderantziz, ikatzen, Bai, claro. Ikatzek arritxe, inoizkotan, olentzerok edo. Gertatu izan da. Ez oso txintxua izan Bai, ez da. ez da. Arantzari ez da Ainhoari, bai. Hori Ainhoa jakin du, ondo. Hori da. Ederto, neskak, bost askari 50 puntu. Ikusi duzuen, Josu eta Unax, hau ere, pipon estiloan. Josuren zalen bizikoa, Unaxen bigarrena, eta baliatu horko izkioie guztiak, Pista modura, biok prest? Bai. Guazen ba, denbora. Beti ikusmiran dabilena, Ikuslea. ez, ikusmiran, ikuste baino gehiagoia. Kuskuseroa. Kuskuseroa, besteen aurrean naturaltasunez jokatzea eragozten duen egoera. Lotxa. Lotxa, bikain. Herri edo lurralde bateko biztanleen multzoa. Populazioa. Oso no, musika taldeen grabazio lekua. Estudioa. Eta DJ-ena ere bai, sugeek ez ezik, hainbat pertsonek ere ahotik botatzen dutena. Pozoia. Bai, errentagarritasuna lortzeko asmoz aurrezkiak erabiltzean egiten dena. Inbertsioa. Oso ondo, argien mendean garatutako pentsamendu politikoa. Saiatu Josu? Pentsamendu politiko bat, argien mendean, Insumizio, ez. ez da insumisioa, ilustrazioa, baizik. Ulisesen aberria, Ostra. nongo zen? Itakakoa! Inzunizunio, gai garren menien, 18 garren menien, ilustrazioa, zeo zer? Ze, oso ondo mutilak 60 Bai. puntu. Eroglifikoak. Ia sufriarazten ditugun apur bat, gustatzen zait asko, sufriarazten ditugunien. Lehiakideak estutzean nolabait, ezta? Bai. Ainhoa Arantza prest? Bai. Gurekin jolas egiteko? Bai. Sufritzeko eta gozatzeko? Ez, gozatzeko. Ederto. oro. Venga, lehenengo eroglifiko dator, guazen denpora. Ez institut ordaindu? Bai? Iba derantzuraren zati? Jo, hemen gure launa. Gure kolegien? Isunak. Bale, ikasi dugu, venga, bale. This is Sunak. Do you want to come to Miluze? Yes, please! Please. You are Ezagutu nahi invited. zaitugu? Bale, ixabagien nuen, falta eta Sunak, isunak, oso ondo. Lehen ikatzarena jaso gabekoa delako, Ja. isunak asmatu ditugu, isun asko jaso ditugulako, Bueno, bato beste. bat edo beste, Bai. oso gogoan garriak denak ere, Bai. ez ditugu azteko izaten. Zertan edo, esan daiteke? 30 orduko. Autoakin. Bai. Autoakin eta, bueno, Karo. ados.
Hogeita hamar orduko ezin da. Ezin da. Hori da. Nola, ba. Ezin da. Nola, ba. Oinez ere askarro. Claro. Oinez ere askarro. Bueno, asko ere ez, baina... Baina, bueno, baina lagunok joan zaitezte. Beti, arreta fidatu, Ondo. Bigarren hieroglifikoa denpara. Feste egin ondoren etorri zitzaion. Tamarra... Hor dako zuz. Marranta. Bai. Marranta. Piezak organituen. Marranta. Ederto. Marranta. bai. Ondo. Guk beti izaten dugu oso ahots ez dia hemen, aurkezleok. Egitezu marrantarik? Bazara? Parrandarik ez dut egiten, orduan nola ba. Parrantarik. Ez, ahotsak ez dit kale egiten Bai, normalean. nori bez normalien. Bai, Neskak, zuri bai. Bai, Bai, Niriz. Ni bai, ni marranto zuen naiz. marronto zue. Eta orduan, arantza ibili zara, bai. Bai. Bai, ondo. Hirugarren hieroglifikoa denpara. Konturatzerako egin ziguten, Asko. asko ez, Ua hilaran. Hilara ez? Hilan. Ua goiti bera. Ez. Zemat? Amarrua. Bai. Konturatzerako egin ziguten amar. Ua. Zenbatu egin martzilelako, arantzak primeran zenbatu ere, eta azkenean sufritu gutxi, eta gozatu asko, 390 puntu. Josu Tomas, beste horrenbeste, egin berko dugu. Hieroglifiko zale? Bai, berez, bai. Bai. Ondo. Berakutsi? Bai, Mazen, lehenengoa dator, denpora. Atzo kalean ikusi nuen, Urra. zer da? Zer da, bai. Ezkurra. Bai? Da behien? Ezkurra taldea. Ez, bekuek zer da? Zer da, bai. Horiz, bekuek, eskur, Ezkur sorosle. ez, Ez. diakoak. Ezkurdia. Eskurdia. Bai, bai, joder. Atzo kalean ikusi nuen eskur bat eta eskurdia. Hau gartola ikusiko dut eta. Hoi da, bai, Alegin. guartola Gehiago, zaleko. bai. Bueno, hortxe, urbildu gara. Urbildu gara. Venga, bigarren hieroglifikoa, denpora. Zortzietatik handiena da, bai? Jupiter. ez. Bai? Jupiter. Bai, Judo berbari no kenduta. Ju, eta Peter Pan, Jupiter. Eta paradogikoki astronomia zaleak ez du ikusi, erlezainak bai. Irakurri izan, ez? Ja? Ondo, bietako batek asmatze duen bitartean. Baina Jupiter unaz guai dau. Guai. Bai, ez da, handiena, bola handi bat, gazez beteta. Bai, gazeskoa. Ikusten da- Saturno berez haundigoa emateu, bere eraztunak inda dena, baina berez planeta bea Jupiterra haundigoa. Jupiter handizena. Txalo, bero bat, unasi. Eizera. Nahiago zu Saturno. Por jaua. Nabaritu zaizu, bai. Ikusten da alegitik? Bai, berez batzutan bai. nahikoa ikustea posible da, bai. Batzutan Begi bai. hutsez. Badaukazu teleskopiorik edo? Bai. Astronomue bada? Ki beharko, ez da? Eit, igual. Ei, oso ondo, mutilek. Hirugarren hieroglifikoa, denpora. Zein izki da? Ez da. Bale, ez Zeta? zer egingo digu non dago? Zeta. Ez. Bai, zeta, bai. Parkatu. Bai, zuga. Cervantesen parean jarri dugu Kikamonarriz. Kikamonarrizek euskaraz egiten du, Cervantesek gazteleraz kasu honetan. Ez, izpiluan alderantziz, ze. Eta ta. Eta ta. Ondo, zeta. Eta horrekin zeta, osatu dugula, ezkurdia ez dugu ikusi. Nik Cervantes asko maite dut bai, Kike. Bai, ez da, Bai. agertu da Bai. hemenik aurrera ere. Mesedez, Mesedez, bai. mesedez. Josu eta Unaz, birekin 60 puntu, bikain! Ondo! Eta teleskopio guztiak martxan jarri beharko ditugu orain. Epa, ikusi, urduriko egin naiz. Teleskopio Esaldi eta bihurriak kakale aipatzen jota txarekin. danak. Ia, buikusten bada, klaro. Bihurri datoz, erori egin zaitxartela, pentsa, zemateraino bihurri gaur. Ainhoa eta Arantza, prest gaude? Bai. Bazen ba, Arantza, lehenbiziko dator, Debora. Gizakion, Ez, betaurreko, ez, ikusmen gaitasuna, ez, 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 du, ez, ez da, ez da. Ez da. Ikusmena hobetzeko. Ez da. Betaurreko pare bat. behar, Ez da betaurreko pare bat. Koma. Baina gizakion ikusmena. Vale. Gizakion
Nina hobetzeko gaitasuna. Momentu magiko bat egon da hor, esan dugu ez 10 aldiz. Ez, bai, ez, bai. ez, Eta ez. ez. Tizu Bai, kasu bai, egiten. super magikoa. Oso, zizu gustatu? Ez. Bueno, ez, berriz ere. Ez. Ni nire laguntzuen alde nuen. Jaski, ja, nahi zonen Claro. osatzea, ez da? Claro. Ba, magia, jaski, orain, Venga. sortuko dugu, bokalekin. Bat horbigarren eta, denbora. Benetako. Benetako, Lur. aurretik bokal bat? Elur. Elur. Elur panpin bat. Panpin, bat. Bat. Egin nahi Egin, baduzu. nahi baduzu, Ura. Ura ere. ez hau, ere. beste bokal bat? Aura. Hau, Hau ere ere. ipini beharko duzu. ipini beharko? Diozu. Diozu! Vale! Magia! Orain bai. Orain bai magia! Tatxan! Bai, oso ondo. Bokal guztiak! Eta esaldi bat lortu dugu. Puntuak ere bai. Beste momentu magiko baten bila. Bai, bai. Ja, ba. Venga. Bazen, demora. Untxiek Untxiek eta eta zaldiek zaldiek Asko maite duten jaki jaki osasuntxu bat da. Bat Hau, da. Panesko. Hau, Oso ondo. segundu asko sobran gainera. Hasi dira, buruari eragiten. Azken truko bat. Bokalekin. Bai. Bai, guazen ba, denbora. Honekin Honekin egindako zukuak ez dira oso aurretik bokala, ospetsuak. Ospetsuak umeen artean. Umean! Hau, Paneska. Lehenengoa, kale, hortik aurrera. Irugaz, 80 puntu. Ainhoa Tarantza, benetako elur panpin bat egin nahi baduzu hau ere ipini beharko diozu, untxiek eta zaldiek asko maite duten jaki osasuntxu bat da, honekin egindako zukuak ez dira oso ospetsuak umeen artean. Zer da? Hazen aizua. Ikus dezagun. Oso ondo! Hola, Komodina, Erto. Bai, detox eta estilo horretan, batidoak eta zumoak eta zenarioa. Ni ere naiz bereziki. Azenario laranjigaz, bai. Ni Hasta egon ta. naiz oso zaila. Noak ere. Ez, Ez. Ben, garagardo batzuk eta aipatu dituzte. Hobeto. Bueno, beste estilo batean. Josu Unax, Venga, aritu gara etxetik eta? Sofatio bai. sofate. Bai. Sofate. Josu, zuk irudikatu esaldia dira erle batzuen parekoak. Batera eta bestera zuk zaindu egin behar dituzu. Bai? Vale. Lagundu, Hernani. Gusta bete? Hoi geratu dira, liluratuta astronomia klaseekin eta... Gero, beste bai. kanturen man nahiko bazen nu, Unax? Zeure metaforarekin be, bai. Bai, eta, zalantzari gabe. Bat, horren Venga, diziko mutilen. esaldia, eta guazen antolatzera. Denbora. Londresen? Ez, Ugaritan. ez, Hiri? Lehenengoa. lehenengoa. Lehenengoa Londresen. Londresen. Dago? Ez, lehenengoa Londresen. Sortu zuten, Baina egun hiri ugaritan egun dago. hiri ugaritan dago, bai. Haupa. Hau da usasoia, gaztetasuna, nabari da, letrak ere bizkorra irakurtzerakoan, ea bokalak topatzea ditugun. Josu Unax, denbora. Hor? Hor. Ez, ez dago, Hori. ez dago, Ari. ez da, Ura. ez da u, Er? ez da e, ez dago, Hiru. Hiri? Hiri. Hiri handi Hiri baten. hiri handi batean. Bazaude. Bazaude, Hobe duzu. hobe duzu, Hau. hau. Hau, Erabiltzea. bateko bateri bestera joate. Bai. Bai. Denboraz kanpo, Pare bat segundu. Faltatu? Bai. Oso ondo, kontuan hartu. irakurri Oso ondo. duzuelako. Arrastona. Ez da gutxi. Ea hirugarren antolatzen dugun. Oazen, denbora. Donostian. Ez, New Yorken. New Yorken. Badago. Eta New Yorken Iruña. eta New Yorken eta Donosti. ez, New Yorken eta Bilbon. Badago. Badago. Baina Iruñan eta Donostian. Baina, ez. Donostian eta Iruñan ez. Donostian eta Iruñan ez, hori da! Kain! Oso ondo. Ordena geurea delako. Oso Beste ere ondo. izan ziteken. Baina topatu duzu geurea ere. Eta bokalekin, hirugarren esaldi bat osatuko bagenu. Bikain! Guazen ba, denbora. Jos. Ostun. Nentzat. Jostunentzat Eta, Artzainentzat. beste bokal bat, Ara. ez ara, Are. zare, Ari. ez ari, Aru. ez aru, Arozentzat. arozentzat, oso, bota bokal bat, Objektu baliagarria. bai, Bueno, jektu, irakurri dugu be bai. Bai. Bi osorik, 60 puntu, Josu Unax. Lehenengoa Londresen sortu zen, baina egun hiri ugaritan dago. New Yorken eta Bilbon badago, baina Donostian eta Iruñan ez. Zeri buruz ari gara. Metroa. Metroa, komodina jokoan ikus dezagun.
Oso ondo! Bai, horixe! Oso ondo, erdo. Ariketa bi taldek ere ondo eginda, sokatira interesgarri dator, Ainoak eta Arantzak 230 puntutako modina, Josuk eta Unasek 180 puntutako modina. Oso ondo! Ba, Josu Nas, hau geroto beto du, ezta? Ia sokatira segertatzen den. Ondo, neskak ikararik ez? Ez, lasai. Ondo, guztiak leierako prest, etxien, sofan, ondo jarri danok, sokatira eragoaz. Josu Nas, zeurekin hasiko gara? Bai. Komodina nahi zuien erabiltzeko, lehenengo erantzuna hartuko dugu kontuen, ozen erantzun da asko sobeto danontzat. Bai? Eta lehenengo erantzuna hartuko dugu kontuan. Guazen mutilek hasteko prest? Bai. Guazen denpora. Zein museotan dago Jokonda margolana? Paso. Louvren, ze koloretakoa da Bizkaia frontoia? Berdea. Beltza, zenbat lander ditu Alemaniak? 28. 16, ze probintzietan daude Añanako gatzagak? Araban. Osondo. Gatz pixka bat, bai, eta txaloga ere hasi gara. Ez du asunak ala gindu delako, Bizkaia pilotalekoa, izango zineten noiz eta kaso. Beltza, paretaketa, txura beltza du. Legistatik ez bada ere. 103 segundo oraindik demora dago. Puntua galdo ditugu. Ainoa, Arantza zuena dira, eutxi puntu. Neskak, guazen, denpora. Gipuzkoako zein herritan egingo dute bertso eguna urtarrilaren 28an? Paso. Azpeitian, zein musika tresna jotzen du batez ere Javier Muguruzak? Gitarra. Akordeoia, nola idatziko zenuke erromatarrez 40 zenbakia? X, Ixa. Ixataze. Ui. Paso. Zer? XL, zenbat Michelin izar ditu kanpestuko arrea jatetxeak? 4. Bakarra, nok zuzendu zuen 1960an Psikosis filma? Hitchcock. Bai, Izarra asko gota 3 ere izaten dirata, 4 bota ditugu. 100 puntu! Bestaldera joan zaizkigu, Josu Unas, zuena dira, eutxi. mutilek denpora. Jatorriz nongo platera da Pad Thai. Txinoa. Tailandia, zenbat dira Olimpiar Jokoetako eraztunak? 5. Osondo. Zoragarri, eta gogoan izan badez bada, bi aldetan, komodinak ere jokoan daudela. Neskak, guazten, denpora. Zenbat orno dauzkagu Bizkarraldean? 14. 12, nola deitzen zaio Gasteiz inguratzen duen berdeguneari? Eraztun berdea. Oso ondo. Josu Nas, zeuen txanda, denpora. Zein euskal abeslari oinatiarrena da Amur eta Toyurs diskoa? Paso. Ruper Ordorika, zein ozeanotan dago Mexikoko golkoa? Ozeano barea. Atlantikoan, ze postutan aritzen da Jokin Altuna pilotaria? Aurrelaria. Oso ondo. Zuek ere aurretik zineten, atzetik orain, gogoan izan, bi akatxe egin da gero, komodina ere, erabiltzak komeni dela. 35 segundo, ia minutu erdia, Ainoa Arantza. Neskak, denpora. Donostiako zein auzoren izena eman zion Ramon Zaizar Vitoriak bere liburu bati? Altza. Martutene, zein koloretakoa da Peter Panen txapela? Gorria. Berdea, zenbatero dira udal hauteskundeak iparraldean? Komodina. 6 urtero. Komodina behin erabili daiteketa, erabiltzeko dago, ondo erabilita. 22 segundo aurretik, Josu Unas, zuek ere komodina guazue. Mutilek, denpora. Zein zen Jose Manuel Lujanbio bertsolariaren ezizena? Komodina. Txirrita, bale. Interesgarri, jokoa, markagailuak gertu, 18 segundo, ez da asko, baina gutxi ere ez. Zuzen eta bizkor erantzun. Neskak, denpora. Zein lurraldetan zaude Larragan baldin bazaude? Araban. Nafarroan, osatu, atxotitza, apaizaren lapikoa txikia baina? Bete. Gozoa, ze kompositorerena da Beltxargen aintzira baleteko musika? Vivaldi. Txaikovski da, ze sigla erabiltzen da? Aintzira marrena sartu gara eta bertan galdu ere bai. Erantzun zuzenik ez dugu lortuta, denbora bukatu denerako, Ainoak eta Arantzak 143 puntu, Josuk eta Unasek 277. Mutileko zer da hau? Bueno, neskak, ikuste zuie kontrario latzak, gogorrak. Zuek ere ala etorri zineten aurrekoan? Gaur bueltan beste, beste? Bai, Ainoa Arantza, segiru nien gaur besta? Bai. Zele ederra. Zoragarri. Eta indartxu seguru hurrenguen. Bai. Zeuen Indartsuago. zain egongo garalako. Hau paneska, berarte! Azte bi artista, jaun Andreok, alegitik gaur bertan iritsi,
Eta finalean dira, izen artistiko eta guzti, Josu Ping eta DJ Naza! Edo Josu eta Unaiz, baina guztan, niri izen artistikoak egipatzea. Izen artistikoak, artistak zaretelako, eta hala, aritu zarete sokatiran ere, azkenerako 267 puntu lortu, eta biek, diru bilakatuta zuena dira. 267 euro ja, dagoeneko baditugu. Bain, teleskopio hobea erosi nahi dugula, kontuz, zakuan jokoan baititugu, 1,786 euro. Zema zarete kuadrillan, mutilek? Sei okolako magia. Dana begira. Bai, dana Sofia de noan egon begira. Bai, elkarterako dirutxu horretatik seguro eroriko da zeo zerbe bai. Danok egitoko afaritxuren bat edo. Bai, seguro. Bai, da, seguro. Hori, afalia eta gero, mendira, esate baterako, badaukazu baitur hori? Bai, ni bai. Ni gutxi. Ni mendizale nez bai. Mendizale ezara, Josu? Bai, asko biltzen ez. Euskal Herrian badakizu mendizale ezagun eta asko eta onak ditugula. Bai, hoi bai. Ia sorti dauen, zakuaren bilagoaz. Gaurko ere muak. Araba, Nafarroa, Gipuzkoa. 3 euskal probintzia hauetan kokatu beharko dituzue, jarraian aipatuko dizkizuetan alpinistak. Alpinismoaren gaina ukitu duten pertsonak, badira, Euskal Herrian. Hasteko prest? Bai. Juan Vallejo, Araba, Nafarroa. Arabarra, Nafarra, Gipuzkoarra. Zeitze esan gukeik. Gipuzkoarra bintzatez, Araba o Nafarra? Araba, Nafarroa, nahi gana. Joan, bai, Nafarra igual, mendik egin zen. Ego zein. Nafarra. Baina, Nafarra. Iñaki Ochoa, Sonatu ziak, Igual Gipuzkoarra. Gipuzkoara jarko da. Gipuzkoa. Txoin Gipuzkoa zein? Kaude. Inurrategi anaiak, Ez da honetan zaita. Bai. Igual Gipuzkoa. Gipuzkoara jarko da. Harri Gipuzkoa. Baina, Juanito Iartzabal, badator, Ras. hau bat nahi jakin, nik ez dakit ideik. Nungoa da. Ez da bai. Zuen hori. Arabako jarriko aldo, bat ez du jarrita. Araba. Arabarra. Edurne pasara, Pasan Gipuzkoa Gipuzkoa, bai. bai. Gipuzkoa. Bat Garbi. Gipuzkoarra. Martin Zabaleta, Gipuzkoa Araba jarriko nuen. Araba, bai, ez da? Zer, ez dakit ba. Ez da Gipuzkoan asko dira jartzen. Bai. Nafarra jarriko jo. Nafarra? Nafarra, nahi zuen. Nafarra. azkena. Maria Abrego, Araba o Nafarroa. Arabako gutxi jarretu. Nahi zuen. Baina igual utxe egatzea badago, Ez dago zertan. Posible, bai. da ez estetika kontu bat, Ez. Ez duk ikusi. Araba Maria o Nafarroa, Abrego. Gipuzkoa bintzatez. Gipuzkoa. Baina Gipuzkoako izango da, kiston kada, baina Nafarroa jarriko. Araba jarriko nuen. Araba, venga, Araba. Nahi zuen. Zemuz, Nahi Gaizki. Egi esan gaizki. Bueno, Bueno, a ver, ikusiko du. baina ikusiko bai. izenak eta ezagunak. Bai, batzuk bai. Batzuk oso ezagunak. Edurne pasaban, esate baterako. Zalantzabarik, Gipuzkoarra? Bai, bai. Ez da? Tolosarra uste dela baina. Bai? Bueno, ez da, Tolosan bizi izan, mitzat ustet. Ikus dezagun? Osan da? Tolosarra, ondo. Eta munduko 14.000-akoak igotzen lehen emakumea. Inurrategi anaiak. Jaioterriz, Gipuzkoarrak. Bai? Osan da? Aretxabaletan jaioak. Hain zuzen, 1982an igo zuten Everest lehen bizikoz. Juanito Iartzabal, Araban. Jarri duzue. Bai. Alpinista oso ezaguna. Antzuta bai. Mundu mailan be bai. Juanito Iartzabal Arabarra da? Oso ondo. Gasteizarra, berak ere munduko 14.000-akoak igo ditu.
Everesten egotea badaki zer dan, Martin Zabaletak? Badakizuen orden, noski? Bai, entzun da eta bai. Lehenengo euskalduna, Everesten, 80ko hamarkada hasiera horretan. Oraindik taberna askotan eta badago. Bai. Argazki ezagun hori. Martin Zabaleta Nafarra da? Bortxe egitegu Martin Zabaleta Gipuzkoarra, Maria Abrego Iñaki Ochoa Nafarrak, Juan Vallejo Arabarra. Eta Gipuzkoarrak hauek ere Josu eta Una xalegitik etorri, sekulako saio egin duzue, 297 euro dagoeneko irabazi dituzelako, DJak, erlezainak, bikote jatorra, mundial bikote. Mentiri gailurrenak hemen, zebeka itxiko, onkistatzeko prez gaude, eskerrik asko horregatik eta lagur, gabon!